Kaixo lagunok, ongi etorri izan zeate, zen mouz. Bueno, zu pezarra bueltan da, espaldiko partez, zigorezko problema gukituta azteko, Twitcheko kontua desvinkulauta zeon, ja, aten bat pila bat inezetela, eta hola laberinto baten sartu naiz, Twitche, emailea, ez da gize, dana gaizki, kontraseina, eta bar, baina hemen gaituzue, eta partida berri baten hasiko naiz Dark Souls bin. Zer deritzozue? Hau joku mitikoa niretzako, lehenengo Soulsa pasau nuna, ikaragarri kostata gero. Eta bueno, gero ya Soulsetan aditu txobat bihurtu ondoren, berriz pasau nahi dut eta ondo gaina. Beste zeiak eta txobat egin hau, gara baten, baina hor txautzen nuen, eta bain berriz hasieratik azte erabakiet. Zinematika ikaragarrizkoa. Galdetzen usan honen txundituta gatu nintzen, begi luze, kaixo! Etorri, mitikoa. Oso mitikoa. Eta bueno, hemen geha berriz, espaldiko partez. Zemuz begi luze. Ondo bizimoa. Gaming bizimoa. Plano aldatuet, man jarriet kamera. Izan sekoestrauta egon da, kamera hau, oi hartzuna. Eta bueltatu da bere setup originalea. Originala etzena, setup askotan egon da, dauneko, baina... Ez bueno, hemen ezaren hau zan kamera behegi da. Horretik kamera behegiten. Epa, Horazio! Cinematika flipantea, Era bat flipantea. None will have meaning and you won't even care. Jeitxe jokoan volumena. You'll be something other than human. Eskerrik asko bainengoet, opziota sartzen A izenen. thing that feeds on Zinematikan ondoren, bitarten altu itzengoet. hollow. Baina eskerrik asko. Long ago, in a walled-off land far to the north, Modo radio entzuten nahi naiz. a great king built a great kingdom. I believe they Ikustekoa, called it Horazio, ikustekoa. Drangley. Utzi lana eta txorakeri horiek eta... Perhaps you're familiar. Bueno, bakizu, Horazio joku hau... How could you be? Aixe, pasauzun, Aixe. Oso erraz. But one day, you will stand before its decrepit gate Souls without hardcore really jokalari knowing batein da why. tipoa. Eta bueno, señor hau... beldurtzeko mokoa. Gero ikusiko dugu grafiko kaskarragokin, joku barrun bertan, baina... Bueno, lehenengo gauza jokalari esortzea eta abar, izangoa. Baina eszena mitiko hau. Eszena ikaragarri hau. Ikurtargi... raro lleguen. Like a moth drawn to a flame. Your wings will burn in anguish. Time Bolilla after time. euskeraz nola da, bakizue? Nik... beti hola etxen dantzun izan dut, tximeleta beltza edo tximeleta gaiztua. For that is your fate. The fate of the cursed. Bagoaz! Bagoaz! Dranglik aldea. Zulo beltzen erori geha lagunok. Eta bueno, esan dizueten bezala, joko niretzako lehenengo Soulsa izan zen, eta estima berezia diot.
110 ordu pasau nitun, lehenengo aldiz pasau nunen, eta bigarren marka agertzen buzko izatean. Oina asmo duke zuzeneko egiteko ez egun eta ordu zehatz baten, baina hola okurritutakon, dago aukitakon. Baina nahiko nuke osoki zuzenekotan pasa joku hau. Eta ia, gol bihurtetan hartuko ditut, ez dakot presek. Lasai. Lasai. Pasako dugu. Eta gozatzen, saiatuko gara. Hemen... Ea... Horaziok esan ditena ondo jartzeten, jokuan volumena jetxi. Bai, hemen da. Volumen musika... Jetxiko dugu, efektu nare bai... Igual geixego, baina zita. Eta holaxe. Ia guain lagunok, hobeto entzuten azuen. Esango zuen, hombre, justu ez dena huixila. Bueno, eta hau da, hasierako leku utxa. Zelardi zoroa. Halako kobazulo erraldoi baten barrun, edo zagin nola definitu leku hau. Eta hemen astea gure historiatxoa. Hemen daukeu... Ostia. Erraindet. Hauekin ez sartzea konbeni da, eta... Hasiberriaren akatsa indet. Mentxe hilberdet. Mentxe lehenengo eriotza. Zorionak, Tasio. Haze vuelta Twitchea. Ba... Uste Horazio hori gertu ez zaiola, hasierako zakurroiekin. Nahiko humilantea, baina, bueno. Ba, ez hau du jokoa, hemen ez dago... Ez dago beldurrik. Traketx bezala behatzeko, ze... Jokoan partea. Horazio bai ez dio. Baina gaina segitu ingo nago, Hori marroketzun bate balio, zigean utzikoet. Bakizu hemen, hiltzezean lekura buelta UBU izatea, harimak berreskuratzeko. Dark Soulseko zakurrarena. Ormaiztiko Soulsarena lagunok. Hemen... Baitu hemen... Monstro handi bat ezkutatzea, baina aurrena arma lortuko etonea iritxe aurretik. Ez dela ezin dut ezarren. Eskuzka nabil da. Uran efektu zaharkitua, esango nuke. Zene urte batzuk ditu joku honek, 10 bat edo igual bai, Eta bueno... Beste zinematika bat hemen. Atxo hauekin. What seems to be the ruckus? Oh my, your face. The face of the curse. It's an undead. No muerto bat gea, ez dakit euskeraz nola esan, hilgabea edo... Alkurro najoiak gozatu ba, dio begiluzek. Ostia, ze ordu hauek lanen aitzeko, begiluze. Bueno, gozatu ba hartzea opa diguzula, ez da? Pentsatu edo, zuke gozatu ba edo, bueno, tramitea ondo junda dila, begiluze. You'll become one of them. Hollows prey upon men. Feast upon their souls. Vale, gugean no muerto bat, gero gueko batzuk dare. Utxak, esango duen nuke ez. Hilgabea, nahiz ni, da beste dira utxak. Eta akeston rolloitu horrekin, baina... Nik ino ez dut oso ondo ditu joko hauek. Historieta hori. Saia zaitez zure izenak gogoratzen. Hori egina dago lagun. Ondo entzuteal dago hain, Horazio? Ondo dago hau txata jokuko volumena nivela dutuko dago hain? Gehio jetxi gora lima da esan,
Izena, beraz. Tasio. Bikain, eskerrik asko. Tasio izena erabili nahi alduzu? Bai. Behintzat zure izena gogoratzen zu, Tasio. Naizta sareran zakurroiekin hiltzean modu eskas baten. Here's your reward for sharing. It's a human effigy. Take a closer look. Giza efigiea. Ez Who do you nola think it's han euskeraz. supposed to be? Think back, deep into your past. Ze hostia da hori. Yes, it's an effigy of you. Ara? It's an effigy of you. Bueno, eskerrik asko. Nor nauzue? Tasio! Ja, Tasio jarri dut izena, Ondoro naiz, igual beste izena jarri hor niola. Emakumezkoa nahi nolako, baina, bueno, berdin da. Ze klase aukeratuko dugu, hemen Horazio mutuen laguntza... Lagungarri izan lehike, Guerrero, con cicatrices de guerra. Gran fuerza y destreza, hábil con las armas. Caballero, caballero trotamundos, adaptabilidad y puntos de salud elevados. Osasuna eta malgutasuna auke, caballerok. Zu beti izan zat zalduna. Bai, ezta? Zea, osasun handiko zaldun bat izan naiz beti, ezta? Hau egia ez, habilidadea... Destreza... Politia leitzak apaizu baten zeitea, baina gero distantzira eta zea eta ez zai gustatzen. Noizbait sartu berko beste build mota bat iten, baina eske presa bateit lagunok, ulertu zazue. Caballero bezala hasiko gea, gozo. Obsequio. Horazio. Nik anillo de vida hartu izan dut beti, baina igual zerbait guapoa hau, ez? Fije humana, ez dut uste, tel de curación, ez da? Hueso de regreso, ez dare... Anillo de vida, motel. Va, motel. Vale, aplicación. Vale, oain aurrekon lortu ez nuna. Hau oso grabea da, baina aurrekon... Vale, bai. Aurrekon enun lortzen... Hau itea, esatiz ez... Anillo de motel. Hau patxo, Full HD ilargin estilora. Hau pazitalko... Bai, ilargin estilora ez ezik. Nere kamara zan ilargik erabiltzezuna. Eta bain ja gaur bueltatuko berriz Twitchen bere estilo originalen jardutea. Ordena horrekin da histori hori. Eta nik oain nere etxea bueltau da, nere setupea, eta bueno, hasi aprobetxatzen. Aurrekon behitu zazue hau, Hau egin da gero kuerpo eta aparientzia eta horiek, enun lortzen itea. Lotxagarri gatu nintzen egun hartan lagunok. Eta behitu simplea dala, baina. A ber, gorputza, sexo. Seso! Emakumezkoa, hengo deu. Constitución. Meharra edo indartxu, Sexo, no. Sexo, poco. Alik eta iarren aitea guztatzen zait, ze kontraste aiteu gero monstro handi horiekin. Hori gustatzen zait. Fisiko. Ja. Fisiko... Zer da, hor gaztegoa edo zarragoa bezala, ez? Zarra! Venga. Vale. Apariencia. Tierra natal. Bueno. Hau alda da onbeltzena. Eta oso beltzare, ez? Ez dakit. Zein gustatzen zaizu gehiago. Eskarpegi ere alda egite jo. Hau. Gero aldatengo dugu, baina... Kolore honetan utziko dugu. Ulie. Ile zoro bat jarriko jo. Gero asuntoa da... Bueno, ile bentsat ikusikoa, ez? Gero hiltzean enen,
Jata azala izorrauta eta gatzaio. Baina, bueno, hilea, ikusikoa. Hile flipau bat beti ondo tortzeaz. Ega. Hile kolorea jarrezagun alik eta flipauena, mesedez. Berdea, urdina. Hala, xotzuko du berdea. Maiulara heltzen zanean utzi musika minutu bat hitz egin gabe. Vale, saioko naiz. Saioko naiz. Bekain zoro batzuk ondo egongo litzake, ez? Eta beste kolore baten igual bekainak. Honek hau gero ez da ikusiko, baina, bueno. Antzeman da dile, ez, ikustanen. Morek, adibidez. Musika haure guapo hau, Maiula iritsi aurretik. Hostia, alako txuri edo... Bizarrare jarriko nioke ba guztua, Begi kolorea. Berdekola. Hostia, nahiko zoroa agatzen nahi da, Baina guztua ez zait. Hile koloreko jarriko ezkeu begik, eta igual bekainak bai, a ber, zera pixkat ez? Estilo pixkat motel, jaseus. Hola xotzuko dugu. Venga. Oso ondo, oso politxe. Tatuaje bat noski, galdetzeare. Tatuaje bat beti jarri behar da. Bitu tatuaje borobila. Hostia, grazien ditago jartzeko, kolorekin. Jode, beltza hoi da? Haze beltza eskasa euken, ez? Osa, haze tatuadore txarra euken. Hostia, emateu zer partxa gaukela. Arauki bateo. Ez dakit, ba. Ez dakit, oso xeleurra da, txon. Latengo du tatuaje mota. Hoxe igual, ez? Eskat gerrilera itxura hartzeko. Ega. Kolorea, arze batzen ondo. Beltza igual. Baitu, hola xe, beltza. Ega. Opazidad hori zer da? Tatuajeana edo... Ui. Ez dakit zertaz egitea noen, Ligero, oscuro... Ah, tatuajea da, ostra! Alik eta fuertena, galdetzeare. Hola... Hola, xe, oi erki... Pasai nahiz igual, Hola utzeko dugu, venga. Vale. Eta aurpegi ez, aurpegi aldatu nahi diot. Aurpegi... Etxoina, guzti avanzado zorri zangoa, bai, hemen. Junto bat... Sexo... Hori. Txon. Adina, zarra imar dugu. Ez que oso gazteitxura duke, zartutare... Ze? Hola bai. Zartuta itxuzitu zeigu erki. Ze? Hostia, ez dut onartu gozta ditzu zertu da.
Hola bai. Hola bai. Ara? Zetik hombre aldentzen ba? Nik izan esko... Hola, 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 hola. Hostia. Txusten nahi zaigu, Era bat etxuzitzen Me cago en Dio. Me cago en Dio. Jesus. Az gaitezen berriz. Aber gaztetuta. Oso aizke egea personaje hau iten, Oso, Uno... A ver... Bueno... Indioten aurpegik era horrekin ja, ez da salbatzeik hau, Jesus... Bueno... Nola salbatu berdeu personaje hau lagunok. Zein diot hain itxusi egiatzeko. Ostia... Forma debil fuerte hori izan. Ez da ipa izan, Uno... Ez da hola hau konpontzeik? Ez da hola hau konpontzeik? Hasieratik hasi horko dut? Ostia... Bai, az gaitezen zerotik, bueno... Ufa... Vale. Hola, hasiko gea. Ez dut ez da zarara ingo. Bitu. Aleatorio... Honek ze aldatzeu. Joseus... Osea, kostatzen nahi zaite, Zerbait txukuna ateatzea, A ver... Gazte, ingo dugu. Zeleneadekin. Txuriko. Txoin, aldatu dike... Gauza batzuk aldau daizke... Tierra natal. Bitu. Bitu, igual hola xautzi dorko dugu, Hasieratik duken aurpegi hori. Ile zoro bat jarri. Vale. Txapa erramaten nahi naiz, personajea sortzeko. Muko hau indio. Vale, dana berdea ingo dio. Ostia, behik igual pixua flipado dia, Zerbait diskreto gaztau. Venga. Ekero ez da ikusten gaina, eske... Tematzen nahi zauzo bekin. Tatuaje hau txoko xume edo kolore pixkate mango jo. Kolore gehiago esan nahi dut. Hola beto. Venga, hola xutzeko dugu, Hostia. Ez zelen hau zean, Eta ikusten hola? Hola arki dago, pixka dezkutauta. Berago igual. Noa. Kopeten, bestela, Hola earki dago. Bueno. Hola ondo? Venga. Mandibula... Es que necesito retoke hori egiten, porque gero jata... hola ondo. Azkanen hilea bakarrik izango ikusiko ana. Eta venga. Horde joa Tasio. Completar creación. Bea Tasio. Guazen.
Ah, hostia. Esan dugu. Caballero eta obsequio anillo de vida. Bizierazuna. Venga, guazen! Az gaitezen. All people come here for the same Az gaitezen. reason. To break the curse. You're no different, I should think. Doesn't stand a chance. Well, you never know. Go through the door and trot along to the kingdom. Beno, hemen hasikoa gure bidaia ikeragarri hau. Hold on to your souls. Bai, harima lortu berdia. Bakigu. Going hollow. Ados. Oh, I'll fool you no longer. You lose your souls. All of them. Over Behin da berriz hilko gea eta gure harimak galduko iteu. Eta berreskuratu ere bai, aldan gehienetan. Hau zer da, joku egin duenak, ez? Lako graziete dela txiste horrek. Jokoa sortu duenak dira, hartxo hauek. Bueno. Venga, behitu ze ederki tasio. Ze itxura bikaina aukentazio. Venga. Vale, hemen ez dakitago egin itzeiteak komeni da, no, zerbait lortzean. Ja, besteik ez. Os. Ez zerrez diote. Parre batzuk. Ados. This is a limbo. A link between Drangleic and the outer world. Vale, hau limboko Their eskorba da. traveler. I know. Why else would you visit this lost? Oso ondo. Oso ondo. Etxea beska puskatuko izuet. Senyoras. Bueno. Erazuna jaztea komenikoa. A ber, bain goatzen aizen hori nola itean. Claro, ni lehen pentsa, eraztuna, lehenengo diz joka unonen, eraztuna emate izuet, eta, bueno, jarri reiten. Hoi da fundamentua, bai. Osea, eraztunak indit bizitza osoa eukitzea, eraztunak eman dit. Ez. Eraztunak ez daitegu, pixka babestu, ez? Vale. Ez daukagu eskudoik, pixka dizorrauta gare horrekin hasieran. Ezpata bi eskukin heltzea komeniko orduan. Ezkutu bat lortze duen. Hemen zer dago. Efigia bat. Erke. Bueno, hemen hasiko gure aventuratxoa lagunok. Aventura luzea izangoa, nire ustez. Zuzeneko egiten jarraitza balin bat behintzat. My name is Mill. The old women who once I am here. It is what my mother did, and her mother before her. The old women were keepers of Andre the zaitzen fire. dago. But now, the fire shows signs of fading. Eta emakume hauek dira The kingdom is beset by hollows. sua piztuta mantentzeuenak. Eta emateunez, zu hori itzaltzen nahi da, eta bueno, arazotxo gaude hemen. Arrainu hontan. Eta hemen deu lehenengo zutondoa, iepa! Haupa lehenengo zutondoa. Bertan hartuko dugu atxeden. Eta bain, atzea bueltatuko naiz. Baitu hemen. Hoi da, mantxo matea, hoi. Bale, hemen jari matxo batzuk lortu ditugu eta antortxare bai. Eta baina atzea voltatuko geha ze zakur nazkarri horiekin asarre gau naiz. Lehen. Eta baina, pasaratxo bat emango jau justizia pixkateiteko,
Beste gabe. Bueno, hau da joku hona hau. Hau da joku hona hau. Hondik hasi besteik ez gain, baina... Joku hau kristona ara. Txakurtxo! Dano batea, ez? Koldarrak. Baina, osointxuk dira. Kontuz. Kontuz, zakur hauekin. Hostia, arazoak. Hiltzorian dago tasio. No etorri naiz, hemen zozo badau. Bueno, justizia pixkatin dau txakurroiekin. Oso edukazio txarrako izan dira hasieran eta... baitu nire lehenako harimak. Bueno, harimarik eza, baina... Eta... Bagoaz... Nuntzan... Beste monstruoko teori... Hemendik etorri ingea... Eta... Saltzen hemendik... Gizon monstrua dago... Eta lehenengo aldima normalena... Bere aurrita bale maiozu hiltzea. Baina bentsa de, bani igual esperto bat izan da, lortuko nula, baina... Nondik da monstro? Artaburu hori? Mendik. Baina ez dakit azaltzean, Nahi lehenengo aldin azaldu zitzaian, baina... Gero beste batzuen jona izenen ez zait azaldu. Hor da. Zer diok, monstro! Bitu zo gutxik entzegoten, Uste eta alperrik aia gala hemen. Hostia... Ez dakit alperrik aia zoten aizen, monstro nahi aurre egiten. Aurrein nahien. Toña. Ez que despiste bakoitza zigorra handia da. A ber, saia goita zen trukillo hartzen eta garaitzen. Izango usarin bat, hau garaitzak. Ahí ba, hartzak. Bueno, sari handiena zuen aurren ingoten erakustaldia. Bizkarrez erreskutxoa. Hola. Behin eman. Iesein. Behin eman. Iesein. Hori da Dark Soulseko teknika basikoa. Eriotzatik gertu. Beare bai, baina gure bai. Ze gutxi emateuen. Dios! Bigarren eriotza, Hondikan ez geha etxetik atea eta bigarren eriotza. Tasio, zer modu, zaupa ate! Beharki, zure bai? Hemen gabiltz. Bueltan naiz, Twitchen, aspaldiko partez. Tasio zudupe bueltan da, eta Dark Souls 2-akin. Niretzako joku mitikoa, bigarren aldiz pasau nahi dut.
Behin pasau nun, 110 ordu tardau nitun, eta ez hori aurrea joteko da, nik ez dut pakeik izango monstru horiak hau arte. Dena ondo bai, poste naiz, dena ondo Andorra alden beraz. Gu bisitan joteko gea, Beti ega komentatzen, hilarreita biok, bai. Juteko gea, gogoa daukau eta laizter fetxan aprobosatuko izeu, baina... Bueno. Nundik zan... Dudi gabe, jai hori... Pendiente dauken asuntoa. Eta, bueno, aprobosatuko izeu fetxan bat, eta elurte ikaragarrik ez da onda. Itzengo dugu, hoi da. Haitu hemen, lehenengo... Bos... Opzional badago. Eta... Hori garaitu arteko pakeik ez dut izango. Ez zaian asko falta. Haitu nola adoren. Harimak berreskuratzeare. Zaida txarra. Hauen kontan bai, Tasio? Beka. Eta... Bueno, ni tutxeotik pixkat deskonektauta ibili naiz. Ate. Eta ez dakit azken aldin zertan zabiltzan. Ez dakit aizean Horizon Forbidden Westekin, eo ja bukatu ezun. Zemozko jokua, gomendagarria ezta. Zelako pazientzia dukazuen joku hauekin, bai. Bai, baina... Ez da pazientzia bakarrik, Da... Engantxa guitau, ikaragar engantxatzeko, Ah! Uff. Buah! Berriz hil naiz. Hirugarren aldiz, etxetik atea aurretik oendik. The Last of Us 2rekin. Ostia, zeona, The Last of Us 2. Nik aurten pasau dut, The Last of Us 2 eta erabat jota egon itzan. Erabat ikututa. Asko gustauztzean. Bai, aurreko nik usen non eszena bat, Ilargik erakutsi zian. Horre, aizinala. Haupa, ez tainu! Ongetorri, hemen gabiltz Dark Souls 2ekin. Hasieran, Etxetik atea aurretik ja 3 aldiz hil naiz. Super gomendagarri Horizon Forbidden West. Eskarrik asko gomendikoatik, nik jokatu behar dut, Baina hendikan bata ez dut jokau, hori da asuntoa. Nik oso behan du hartu non Play lagoa eta hendik joku zerrenda hundia dauket. Joku importantek Play lagoako, asko falta zaizkitu hendik. Hirugarren aldiz noa eta siniste aldia zuen bidea ez detela ikasten hendik. Hori bai pelazua. Ez dakit ze pelazua gateka izan. Bata jolastu, PS Plusan daukazu. Bai, nik ez daukat PS Plusa, baina bai, jokatuko erosin goz joku hori, olako joku entzutetxoa. Bai, bat eta bia, segidan pasauko ditut. Hendik ez, baina egun ematen bai. Hori bai, pelazua zeinena. Bale, Tasiona. Ez Tasio hau, baizik eta pantailako Tasio, bai. Kromarako prestatu hilea, hoi da. Bueno, hasierako erraldoitxo hau garaitu nahian nabil. Ostia, gaizki hasi geha, ja. Bildurrakin jokatzea gaizki hemen. Konfiautare bai, tamaina hartu hartzaio. Hortxe neuken lehen, Buf. Berriz helgea. Hendikan ez da jokua hasi, hori ez dago honen aurrea guain etorri garrik, baina nik inin nahi dut. Eta euskorra naiz. Eta holaxe pasaukoet joku osoa. Euskorkeritan... Zaizu, lehenengo aldiz pasau nuen 110 ordu tardaun nitula. Oso ez jakinan itzan, Ez nekin ez eraztuna, ezea... Armak nola hobetu, negin ezer. Eta pasau nuen jokoan nik ez da indola pasau nuen, Ez da indola pasau nuen. Honen milen modu burugaben. Oain ja, pixkat manejatzet. Baina, presai gaude hartza guztia zait, eta esate dizuet monstru hori garaitu arteko pakeik ez detela izango, eta alax izango, Azkarri hau. Redios.
Ostia, hor, heldu nahi nindun. Ez dakit heldu nahi nindun, ez? Bueno, lasai, Tasio. Konfiatu gabe. Eta ze pasatzean. Eskudoa izango banuke. Ni oso eskutu zalea naiz. Hortxe aukeu, venga! Venga! Segi! Epa! Arrizko eraztuna. Ojo! Earki jokatua eskerrik asko ez daño. Zu konsejo batzuk mongo ezkezu joko hontan, ez da? Entzun hauket esperto hundixan marraute zean. Eraztuna. Reduce de forma adicional la estabilidad del enemigo. Betxo. Bueno. Ez da, ez ketorreko. Nik lehenengo aldiz joko nuen joko ez nekin eraztunak uste jokun bukaera arteola enitula erenula eraztuni jarri, o igual bukaeran ez guatzen ja. Ez nekin ez nekin... Bueno. Nivela igotzen nuen nola eoze mouz, baina eoze mouz, okurretu ez zaian egiten nuen nola... Esaten nuen, ba... Fe pixkat ondo torriko zaio eta ez dakit zere, bai, suerte pixkat eta... Dana hola. Ez dakit nola pasau nuen, Undamar oro du lagunok. Undamar oro du. Eta bain kontan nahi dut DLC guzti jokau eta dana. Eta joko osoa pasau zuzenekotan. 2 urte minimo. Ze ez oso sarri egiteko aukeraik ez da izaten. Beitu, ja. Beitu Tasiok ze horpegi dauken ja. Beitu ze itxura eskasa dauken ja Tasiok. Beitu, Bueno, Tasio! Hiltze zen bakoitzen, izorratzen dihoa. Tasion kutisa. Kutisa azala da, ez? Olgestu nahi dut. Ostia, eta mendi jutea ze? Apuratu gara dago, ez? Hortik ezen da? Eta mendik ez. Baina mendik? Mendik ojo, Hortik eroita hilengo goinak, ez nahi berri zil. Ja, 5 gema gaztau ditut. Hil naiz lago 5 aldiz, eta hondikan ez geha abiatu etxetik, esate izuet. Bueno, oan ja bai, oan ja serio goaz. Txantxak amaitu dira. Eta venga. Hauek ez zer ez esateko ez You izango. must go on a journey without rest. Segitzeko aurrea, esatei, Well, I suppose, if you find... But if your will is yet to start again. Kriston borondate behar dela esan dit. Joko pasatzeko. Bakit. Vale, venga, guazen. Oen ja benetako mundura ateako geha. Mundu errealea ateako geha. Eta ia ba. Ez, oen tutoriala dago, da. Menitzen guatzen. Tutorial luze xamarra dago. Osea, jokunen hasiera ez da sourcetako zailena esateko. Nik ez da tutoriali behar, aditua naiz. Hona izango litzake hori esan da tutorialen hiltzea. Oso grasio egoko litzake. Bale, hauek zer. Venga. Segetxea. Oso horrez da. Parte honek ez dauke zer, ez dauke grazik esateko. Beitu, hildeten munstroa, baina hor da. Izan hemen, zutondo bakoitzen gehatzen zenen, berpiztu iteia. Aurkari gehienak berpiztu iteia. Nahiko kuriosoa, baina behin hasieran nik genuen ezer ulertzen. Baina behin mekanika hartuta eta, bueno, guztet, hemen zaudetenak pixka kontrolatzen zuela. Ez dago esplikatu beharrek. Ez dut oso ondo ikusten, ze paren leio hauket, ikusten bezala. Normalen kortina jetxi ingo nuke, baina streamatzen egin izenez, baina, bueno, zeatik ez jetxi, ze kristo. Zeatik ez jetxi, la ostra. Hainbeste kontu eta histori. Igual nire gobeto ikusten nahi zola. Lehen reflejo bat haula itezun. Venga, guazen ba.
Ah, baitu? Ah, ez ezin da jetxe horrea, ez? Ez, oin ezin da. Hortik beste bideo bat da horrea juteko. Ostia, hori zer da, zuaitz erraldoi bat? Ditu Elden Ringeko ideak ja nondik atezian, Ez dakit zuaitza den, ez dakit. Haure beste bada, orduan. Dakit, koazulo erraldoi baten bezala gare, Piskarra raritoa, Hasierako eszenario hau. Joku hau orokorren pixka raritoa dala esango nuke. Nik estima berezi diot, baina asko kritikatzea bere diseinua eta hola. Beste Soulsan alden batxarra bezala ikuste hau. Eta, bueno, ez da, igual arrazoirik falta, baina nik nola lehenengo hau jokatu nun. Ba, netzako... Zera da, hola, maitatuena, zela. Lehenengo esperientzia eta... Beste asko guztu ditzezkean, Dark Souls. Bata, irua, Bloodborne, sekulako dira. Eta Elden Ring oindik ez dut jokau, hori etorkizunen iritsikoa. Pixkanaka june ez, Sekiro ez dut jokau oindik. Uste ez pixkanaka jutea eta bueno, aurretik eukitzea bidea. Bale, atek dio, bale, desesperatzen hasi naiz Disney Dreamlight-ekin. Ara? Desesperatzen hasi altzea? Nik ez dakit zer dan Disney Dreamlight. Zer da hori? Baitu hemen salto koskor bat inbera dago. Txoina berro ondo jarrita duken saltoa. Bai, ondo. Bueno, ondo, nere guztua esanen. Bi aukera dare salto iteko eta nere guztokoa boro bilaken behakin itea. Eta jak. Ambar belarra. Zaitela zertako dan. Biratu ingoet. Pazientzekin hartu joku hau. Eta adituek esateko bezala, deskripzioak irakurri eta egia esan hasierako zinematika jaztiko kaso inbergai askotan ikuste dauket, oina. Txampiak eskatu didate. 23 falta zaizkit eta ez dira azietzen. Ez dira azitzen. Ostia. Ez dakit zertaz aizean, gate? Txampiak eskatu didate. 20. Eta 3 falta zaizkit eta ez dira azitzen. Ez dakit bideojoku badan, edo benetako txampi batzu buruz aizean, 2 ordu hori lortzeko jajaja. Zer da, joku bada Disney Dreamlight edo? Oso enpanauta nahi gate, ez dut ulertzen. Zertaz aizea, bideojoku bada, bale. Bale. Disney Dreamlight. Ados. Bai, nintzen nahi enteatzen, Nik momentu baten bentsau dut etxen txampik azten nahi zinala. Fia flipatzen nahi nintzen. Baina, bale, joku bada. Ez que ezakit, Disney Dreamlight. Ez dut ezautzen. Zer joku klase dugu, Ola, txampik azten daula, zer da, tipo... Hemen zagartzeu. R bat, L bat, romper guardia. Ostia, ni hemen dana dakitelakon. Eta... Hemen jartzaitun gauzak ez dakizkit. R bat, L bat, al caer, lanzarse al ataque. Nola L bat? A ver. Con escudo equipado, parar, repeler ataque enemigo. Vale, hori parri iteko, eske eskuduik ez dauketu haindik, la ostra, zebezkin agilean. R bat, L bat, romper guardia. Nola romper guardia? Bueno. Ez diazue, garai hauetan erakutsiko nahi Dark Souls jokatzen, Venga. Tutorialeko gauzak irakurtzen, ezken nolatan okurritu zait. Tutorialeko gauzak irakurtzea. Ostia, ateke con salto, etxoin, Fuera. Nik hori dana bakit. Venga. Ez que ez da gizertago gehaurei nahi zen tutorial zoro hontan. Zein da hori? Ze personaje da hor? Ai ba, dios. Zer da, petrifikauta hon petrikilo bat, ez? Oi bala, hostia, nintzen goatzen hontaz. Hemen... Bueno.
Uste, eske, lehenengo aldiz jokau nuna aspaldi izan, nahi zondo batzen, eta una estatua bloquea el camino. Dios. ¡Ah! Me cago en Dios. Joder. Eriotza benetan ergela lagunok. Lehenengo aldiz jokau nuen aspaldi izan denez batzen. Eta ero, bigarren aldiz, noiz baita hasi naiz, eta hirugarren aldiz bai, baina oso gutxi jokau. Eta hau igual pasa egiten nun, kaso egin eta zuzenan maiula juten itzan. Potxo galanta, estaino. Atek, animo, eskarrik asko, bai. Potxo kutre bat izan da. Ostia, noa joa, bestalde da. Potxo kutre bat izan da. Erorketa baldar bat. Tipo, vídeos de primera. Baina lasai, ez da zer pasatzen. Bertan gaude, zut ondon den esateko. Ostia, eta hau... abertzuek bakizuen estaino edo... Estatu hau... Hemen blokeatzen nahi denak entzeko zein berko litzake. Nik nahi dut... Hortik jun, eta... Beste handi horrengana, erraldoi horrengana jun. Eta hor ustez zeola kaja sartzea alimazea... Genero aldatzen zaiola. Emakume alimazea gizona bihurtzea eta bar. Hori izan ez da? Ez dakit manejatzen zuen. Estaino edo jokatu norbait. Bueno. Berdin da. Etorriko gea. Ustet objetun bat behar dela... petrifikauta dauden hauek zehatzeko. Ez dakit zeitean kendu o biziarazi edo... Ea, objetutan ze esate iguen. Ze... Arre. Honek egiten da, arre. Restablece ligeramente los usos de un hechizo. Este dos son ulertzen. Tan intenso que parece brillar con luz propia. Son muchos los que creen... Bai ideik ez. Neu Dark Souls bat eta 3 jokatu ditut. Dark Souls 2 ez dut jokatu. Estaino. Nola da posible hori? Bat eta gero ja 3 pasau zenean. Nola hartu erdendik serio personaje hau? Ez, bueno, nik orden diferenten joko nitu. Aurrena 2, gero... Bloodborne, gero bata eta gero 3 uste joko nitula. Ba, gomendatzei zute, bueno. Souls... Zalea balimazea... Nire ustez kristona. Vale, bueno. Berdin da, ondo goaz. Aurra segiko dugu. Aurra segiko dugu. Unea, o bestaldea? Ez unea, hemendik ja maiula goaz. Hori bakarrik gau da pendiente, ez? Ostra, beste alde horta... Ez hartu nahi nun, ba. Ez dakit da nahi daun, Ostia, hor goian objektu badao. Joso, jo, mendik etorri hau ez. Hauek berriz... Bai, etorri naiz, hauek berriz hemen dare, klaro. Tasio, gauza da pazientzekin hartzea eta bestea orduet eta gero oendik etxetik atea gabe jotea, Oendik maiula iritsi gabe. Baina, bueno, hola nabil, lagunok. Hola nabil da, hola zi... Ah, billo. Hemendik igor nahiz lehen edo ez? Oendu dauket. Ustet ez ez? Ustet geroko utzietela eta... Ah, ez bai, torri naiz, joder. Oh, gixaixo batzu dian, etzako! Venga, guazen aurrea, Txorakerik utzi eta guazen. Hemen egon naiz edo ez? Ah, ez hemen izan. Soinu raro batzuk entzuten nire naiz. Hostia, zer dago? Kaleko hotxen batzan. Baina, bueno. Zait, kalea bate inporta gontxe, nimen zentratuta nago. Derrangleiken.
zeara, Maiulara iristeko. Eta, bueno, aurra segiko dugu, venga. Paken utzeko dugu zonalde. Ostia! Errez esatea, baina nik horrea jo nahi dut. Zer raio, nik horrea jo nahi dut. Ah! Gabiltzo hain. Ostra. Ah! Tutorialen naizen panatzen, ze kristo. Gola, pusko da. Kaben sos, Tutorialen egaldu naizela pixkat. Bate grazik iten, asunto honek. Eske hor da, ikustet daudela objetuk eta hangoian beste laino bat. Hori igual berandugo etortzeko historia bat izango, Espero, porque estela zer ridikuloa. Hemendik biden badagon, hori konprobaukoet eta estela ja Maiulanoa. Ah, berriz hemen daude hartaburuak. Venga, guazen. Hau, hilbide luze baten hasiera da, Horretik hartzen nahi espresai gabez, Esate izuet, pare bat urte joko eala lasai asko. Ze zuzenekotan bakarrik nahi dut pasau joko hau. Osea, zuzenekotatik kanpo ikuturin be. Eta lasai asko, pare bat urte joko ea. Hau dana lehen egin dut, baina... Beste kogeko parte hori eta iristeko aukeran bat otez zeon. Eta porro bestu ez deten, hori da nire susmoa. Beraz, beste bueltatxo bat iten egin izan ben, baina... Eskudu bat lortzeko gai nahi zen. A ber, hor bidezka badago gora juteko, hemen bi bide dare. Bat, horruntz, hortik gora... Ostia, hemen nahi zeon! Hau falta izan zait esploratzea lagun, katea hartu edo, eske hitzeiten nahi bitarten. Ni hitzeiten nahi bitarten, ego zer gauza hitete. Ego zertako kapaiz, naiz. Hitzeiten nahi bitarten. Hori kontutan hartu behar da. Hau ikasketa hundi bat izangoa, joku hau streamingen pasatzea, niretzako ikasketa ikaragarri bat izangoa. Ze hori baimerko editzein, eta gauza komplikatukein aldi beren. Eta hori ez dut inoizein nire bizitzen lagunok. Ea ba. Ostia, hemen zea dago. Hemen... Oso txori grazioso hemen. Eta hemen bere kabin uste dalin ba objektu bat, objektu zehatz bat, beak beste bat bueltatzeu. Baina objektua nahiko zehatza utzi behar dana. Eta ez dut egozera gauza utziko, ze ez dela galtzezu eta... Adios. Bale, orduan... Hori izan, hemengo hori txorrada hori izan, eskai esan ez da inbezion zona goin beste esploratzek, baina bueno, nola oso kinaten joko hain bazter guztik, completionist, bazter guztik ikusi, DLC guztik pasau, hori borra mamateu, baina ez da erreza, Souls baten, nik ez da dino izin, ze beti oso nekauta iritsi naiz, Souls bukaerata, eta azkenen bale, inain una hor, egin dut. Kostata, etzan bain zailare, baina, bueno, hemen iritsin berda. Aleku batea eta beste iristea kosta ite batzutan. Eta esate izuet, nahi datin completionist total. Hore, egia da hortako gian behiratu berri izateala, momentu batetik aurrea, ez gauza batzuk, eta gian, nik ez zauket bate diturek behitzeko ze gustatzen, gian behitzen azten naizenen ja, joku batekin aspertzen orduntxe azten naiz. Naiz, alako pazientzia duken pertsona. Baina, bueno, a ber, ikusiko dago,
Ez da, hola... Kompletionismoa. Ez da, al pie de la letra hartu beharrik. Gida trampa da, dio Estainuk. Bai, egia da, trampa da, baina, karo, gaur egungo jokutan, solsetan adidez gauza batzuk, o 2000 ordu sartzezkiozu, edo gian biratu bazu jakiteko zein behar den zehazki, eta kombinazio, milaka kombinazio dare, ez dakit ze... Ez dakit, batzutan, nizentzazio ukitzet gauza batzuk gian biratzez balen baina, ezinezko gehiala lortza. Ezinezkoa ez, baten pasau du ez, gida egiteko, baina... Bai, gida trampa da, ze kristo. Arrazo izo. Mayula. Lagun batek dioen bezala, se asume. Hoi da. Beitu lagunok, Mayula iritsi gea. Eta... Mayula, kriston lekua da. Bueno, orazio mutuak eskatu dit iristen itzanen usteko 2 minutu isiltasunen Mayulako musikakin. Beraz hori ingo deu. Eta nik Mayulako musika entzongoet. Isiltasunezko minutua Mayularen omenez. Leku hau existitzealako. Are you the next monarch? Or merely a pawn of fate? Bearer of the curse, I will remain by your side till this frail hope shatters. Take this with you. May it ease your journey. Beste bat arte Estainu, enun nahi Mayulako isiltasuna puskatu, baina Estainu du despeditzea importantea. Beraz, erosketak egin berrituzu zerbait afaldu nahi bazu. Hala izatea, lagunok. Hala izatea, hala mundu moderno halakoa da. Beste bat arte Estainu, ondo izan. Bueno, aupa Mayula, la hostia. Aupa Mayula, kristona bertako musika, ambientazioa, bah, flipante. Nik egin izan dut, pentsatzet orazio mutua bezala jarri Mayulako musika, eta dauket artxibo bat tipo hartuta internetetik, Mayulako musika 2 orduz, eta hori jarri eta antxeon, hori hau haitzen. Kristona, lagunok, kristona. Vale, eneiz oso ondo akoratzen zein behartzan errementarin atea irekitzeko. Giltza lortu behar da, argita garbi. Giltza lortu behar da, argi eta garbi. Baina hori nun lortzean, bazauket arrastoike. Baina, bazter dana miatuko itegu, beraz lasai. Bazter danak miatzeagoaz. Lasai biliko da. Presaik. Tiponek zer dio, hau tipo da... Tiponek esango dugu, hau Souls danetan azaltzea. Zain nola izan hau, baina... Da, depresio hauken tipo bat, eta nahi dugu konbentzitu, ezinezko ala, inberdeun nahitea. Era bat etxita dago. And in Drang Lake these days, there are very few places like that. Era bat etxita dago. Ez dugu zer esan, baina... And like you, Dana galdu eto hemen you nago... probably heard that it was possible to... Well... No es verdad, ez? Ezin da maldizioa... For you, Hemen ez dago ezer... Da, beti hola. do you know, Mum? Even I'm... Eta, bueno, irakurren nun zea baten...
edo bideo baten ikusi nuen nola, zala, joko oso zaila da, ez? Eta esperantza mantendu behar da. Eta beha da, ba, jokalarin parte hori, gure barruko parte hori, esateuna, ostia, ba, desmotibatzea da guzta posible, zailegia da, eta eskat parte hori representatzeula, holako zoze. Kaixo, Deck me, nik Deck me ditzen izan, baina kontura naiz batzuk Deck ditzen izuela. Beraz, kaixo, espaldiko, zamuz geha. Nimen abil, eta zozu dupe bueltan da, eta Dark Souls 2 osoik streamingetan pasatzeko asmotan. Ongi, poste naiz. Osoik streamingetan pasatzeko asmo dauket. Eta gaur hazia, bidaia luze hori gaur hasi da. Pareat urte minimo. Dek. Pareat urte jongo ea. Eta bueno, hemen Maiula leku benetan miragarrian. Ez dakit joko duzun joku hau, baina joko bali mazu seguro estimatzezula. Maiula. Txerri batzuk azaltze zian. Honeko kabroiak zian. Hor momentu baten salto inberko dugu eta bera joan eta behian beste leku bat eskurritu. Hori berandu goiritxikoa. Bizitza gehiokin eta bar. Hontako giltza bat beharkoa, ez daukeguna goendik. Beste aldetik ireki edo. Eta hemen katua edo saltzaile bat topatuko du. Saltzaile zintzota jatorra. Welcome to my shop. Oh, sorry, I could really use the business. Eskutu bat erosiko diogu, edo ze kristo, bai ez da. Bueno, igual gero zeitun lortze dugu, erosi gabe. Eska xurra naiz, ni jokuntan. Eta kasko batean dotorreko litza dugu, eta nik uste eskudu bat lortzeko horrezago izango ala. Ez da dirigo gaztauko momentuz. Buelta bat emango etia zeto patzeten, da gero faltan deuna erosiko dugu. Ze, bueno, Maiula askotan torreko geha. Lasai ontzait ez da, bizitza igotzeko gauzak, igotzeko pertsonaje honen gaitasunak beti Maiula bueltatu beharra dago, eta armako betzeko ere bai. Orduan askotan torreko geha. Eta ez da presaik izango hemen erosketak iten egitzen. Gero harimak galtzea, hori izatea, erabat penagarria, Igual eskudu bat erosiko ez beharko eta. Lehenengo fasen, lehenengo lekun beharko et. Esos. Venga, ba, eskudu txat erosiko dut. Well, thank you for coming back. Dauken honena, igual. Baina zita. Ba, hemen behitu, eske joko hontan gauza oso importantek dira, eta nik ez dut oso ondo ulertu inoiz. Ikustezue hor, ostia, seinala oin behar nizuen da, gara zuek ez ez ikusten nizain ez seinalatzen la, ostia. Hor asuntoa da, behitu. Ikustezue eskudo de águila de plata, ez jartzeu, eta azpin, 10 jartzeu, eta berago D jartzeu. Nik hori ez dakit ze kristodan, orduan, atributo necesario fuerza. Para equipar este objeto se necesita fuerza. Zenbat. Egin saiazu. Bonificación de atributo fuerza. Influencia de la fuerza en ataque físico. Vale, nik uste hori dala. Armau, eskudo hau da indarrakin erabiltzeko eskudoa da, orduan. Zenbat eta indar gehioki bere defensa igo ditea baita, holako zoze. Holako zoze dela ustet. Baina ez da seguro. Danak dia indarra, eta D zer da? Indarra inglesez nola da? Dekin aztea? Ez da gindola. Igual ez da hori kontua, igual ABC daude ordenauta eta listo, baina. Vale. Eskudo grande de dragones gemelos. Indarra hor jartzeu zenbat? Jo, ni zenbat galdezka hor da, hogei behar da, ez dauket. Hauekin 10 behar da eta bauket. Ba, jazta, hauekin goaz aurrea. Honek 75. Eta honek 60, baina gero, 115. Hori ez dakit zer dan. Badao laguntza hortako, bai. El nivel de daño contra el infligido a un enemigo que te ataca.
Ez dakit bitako zein hartu. Hau gareztigoa eta hobea izangoa ez, oze? Indar normala... Eske oso komplikatu da alde hortatik joku hau, oso. Nivel de daño físico infligido. Ah, hori atakea da, eraso. Nola, eskudoa ez da erasotzeko, bueno, nik ez dut hortako erabiltzen. Ba. Bale, eske gero parri iteko eta... Hau hartuko dugu. Hau guztia zait eta aurrean. Naiz gehi komplikauko historioetan, ze eske galdu iten naiz, galdu iten naiz, latz gaina. Thanks very much. Oso ondo. Badauko eskudoa tutorialen lortutako arimakin, ez da gaizki. Ekipatu dezagun. Beste arma baduketeta. Daga, espada recta. Espatakin hobeto, ez? Hori behiratu berra dago, Behiratu berra dago laguno. Bakit esperarria dela, baina behiratu berra dago. Bai. Ez daga da, tipo... Atake espezial bat iteko, rematatzeko enemigoa eta holako gauzak. Itu parria zen do. Dish! Dish! Bueno, oso ondo, Bagoaz aurrea. Hemen katua, egongoa. Katutxu, Oh, undead are we? And one without much time remaining. Katua. Just about ready to fall apart, I'd say. Not exactly the time to be well, oh yes. You may call me Shalqua. Shalqua. Enchanté. Enchanté, frantsesa katua. So, Shalqua. What did you want anyway? Ooh, you smell wonderful. Ze saltzigu katu honek? Eraztun batzuk... katuan eraztuna, hori da importantena. Eraztun honek iteuna da... erortze zeanen... min gutxigo hartzezula edo ez dezula hartzen edo... Bale... Gauza hauek zer dira, oso de regreso... Oso de regreson bat beste dukitzea, ez da gaizki etortzen, baina hori biden lortuko da, hortan ez da gaztau behar. Ari maik, historioitan, ez da gaztau behar. Hemen ekipatuta dukitzeko zeuze. Ez duza, ja badaukeula. Ez duza, titularra da. Gero, gema zoro hauek. Eta beste gauzaikola... Ez, hola xutzeko dugu. Horiek zera dira, karratuakin manejatzean gauzak. Eta bueno, ordu eta laurden dago indiken ez maiulatik atea, Osea, tutoriala eta maiula. Hau da lasai hartzea. Hemen zerbait... Igoko zaigu, oso ondo... Ez du zen fragmentua. Eta horrekin ez du salortzeko ze, zutondo egon beharat, ezta? Bigarren ez du salortuko dugu edo ez du hobetuko dugu, holako zoze. Ez, igual honek landu berdigu, Heraldo edo nola hau. Their souls will, once you have found them, so that hope will not fade. Bale, honek momentu ez dugu ezerriten, nik uste zerbait lortu behar dela. Nivela igutzen hasteko, lehenengo jefea gainditu behar da, holako zuze. Bale, lasai, segiko du pazientzikin, ze ordu deu. Txaldeko postak dira. Ez dago enpresaik, barko una lasai hartza erabakiet. Eta, bueno, aurre ingo daula honako. Gema de vida zer da?
tipo... Ah, horietakoa da, beste gabe. Eske daude ondik, txikik, ez dakize. Da... indarra... Osea, bizitza berreskuratzeko... fraskoa dugu beti betetzen juteana, eta gero hori edo gazta goiteanak, eta gehiago lortu baituzu. Momentu puntual batzutan ondo tortzea. Hemen hueso de regreso, baitu, bost, ja lortu iteo, eskarrak ez duten erosi. Hoxe litzake diru alpere galtzea. Bueno, diru harimak kasu honetan. Eta hemen jarriko dut hueso de regreso bat, momentu txar bat pasatzen azte balima naiz. Bultatzeko harimak galdu gabe. Hori ondo tortzea. Hemen juramentu honi men itea izango litzake kontua. Ofrecer piedra maravillosa ez dauket. Juramentu bat ingo jau. Eta... ez ba... eta txapeldunen konpainiara gehitu beha. Eta bagoaz aurrea, bagoaz... venga ba, goazen. Goazen. Oan ja... etxetik ateatzea gontxe goaz. Ordu eta 20 minutun ondoren. Lehenengo aldiz. Maiulatik atako gea. Horrena iritsi inbertzan. Mekanismo momentun baten... moitu ingoa, moitu inbeharkoa. Horrena iritsi daike... sekretutxo asko gordatzitu joku honek, Eta nik lortu nitunak denboakin, baina nahi zuzen batzen. Eraz kasi berriz jokatzea ezela, baina... bueno, jokamoldea ondo ezaututa, Baina gauza zehatzak ez pentsa... ondoak izkitenik. Baina ez egiz, joku pazientzikin hartzealin ba ez da inzailare, Zuntua binda berriz hiltzea, eta oitzen jutea, eta... pazientzia lantzeko oso nadia Soulsak. Parma karmesi. Hori zer da? Jakin nahi nuke. Ostia, ez dago hemen. Zer da parma karmesi? Txartu edo, Nun dago? Nola ordenatzaitu joku honek objetuk? Jo, ontxartu dut parma karmesi, eta ez da inundan. Zait bate normala iruditzen. Baina hola da, Hoxe hartatua. Igual saltau indet, Begiratzeakon. Igual erropan bada... erropan bat izango ba. Kaputxago jantzi berko dugu, ez? Erabiltzen nahi naiz ez? Parma karmesizea bada. Eskutu bada. Jo, kostau zaite, Kostau zaite enteratzea. Eta... erropatan nahiz asko fijatzen. Ostia, ze kaputxa eskasa. Uff. Bueno, baina babestu ditau, Txuzi da, baina babestu ditau. Armadura honen aukeu. Zanet momentun dauketan honena dauketela jantzita. Joseus, nekabutxa eskasa. Ega lortzen beste kasko elegante segon bat. Hango hien dago irikitzekoa, ez? Txika tonto nahi dut. Nardezadan. Venga, moen bai. Goaz gozo oso. Hemen goian zer dago?
Bagoaz lasai. Epa! Kaixo lagun. Gustatu nik kolpea tematea lehen bai hau, etxai bihurtzeala. Eta nik eman nahi diot. Oso etxai gogorra izangoa. Ez da oso gomendagarria baino lahaztea, Baina eske, ausarta eta oldarkorra naiz. Venga, eman ningo jo. Ze gutxi kendu dioten, baina... Epa! Fuerte sigue, Hostia. Ez da un takateko sartu ditorre. Hostia. Osea, eskudokin ez diu emate egun mindana ez du kentzen eskudok, Hori oso grabea da kontua. Egoera pixkat larria da. Eriotzetik oso gertu biligea. Oso. Bat horrela, uste nuen ataskauta gatzala hor. No. Takateko ikaragarria eman dit. Ez dakit nolateako nahi zen ontatik, lagunok. Hilda, nola ba. Hilda. Ze idea txarra eukieten. Eta hortxe eukiet, baina esketan idea ona. Berez eskudokin babestu itezea, eta ezin unera bat babestu, unen kontra. Oso indartxoa zen netzako momentu honetan. Zen lata berten joku honekin, dana bukatu nahi balin badet, Ikeragarria. Gaina seiten zutondo bat zeon, esketzan momentua, eta zioetzan momentua. Venga. Bueno, bi urte bali maia bi urte dira, Ez dauko presaik. Ze presauko? Gozatu inmerda. Hortako dugu golako jokutzarra eskuarten. Disfrutatzeko. Goazen aurrena zutondoa. Eta gero frente ingo dugu flipa horri. Bai, hola hartu behar da joko. Enemigo guztik. Lehenengo aldiz jokatzunen ez, klaro, baina... Oin ja... Esperto bat izan da nio zela, ez? Ostia, honek ez du segiko, ez? Ha! Hil inda, ero inda! Erraldoia. Hobeto. Venga ba, eman ingo jau gogor. Hostia! Eske... Zer arriskutxoan. Bueno... Zer arriskutxoan, nahi ama. Dios. Venga, guazen aurrea. Ez da, desesperatzen hasi behar. Hasieratik, Hosti bat eman da, babestu. Ze ustekaben jotze izu kolpea. Gaitu. Eroitzeko retzun asko falta, Uf. Venga. Gozo. Dios! Ez que ustekaben sartzeitu kolpek, hori da bere...
Oso kabroia, oso, Babestu gaitezen. Bitu, hortik ez du... Ez da aurrera gotortzen atrebitzen. Ostia, nola sartu naiz hor? Nola sartu naiz... Ostia, eske... Venga, lasai. Ostia, zetakateko sartu iten. Hor, bai. Oin kontuz, Oin kontuz, bizkarretik hola xatatzitula golpeiok. Ostia. Aiztu! Venga, utzengo dugu bultatzen. Beitu nola daukeun, Erdi hilen daukeu. Baina, horrema gutxi. Venga. Segi. Oso ondo. Oso arronao. Aupa. Apatazio, zorionak. Bueno, oain... Erraldoia bak dira, aurrengo erronka. Hola, xartu berdia, pazientzekin, oboka. Oso ondo, tasio. Hasi, aspabilatzen, hor beste bat dukeu. Ja truko hartuta ez, baina horrena goiko erraldoia garbituko dugu. Hostia, hauka horroiagoa da. Hauka horroixegoa da. Hostia, zer gertau da hor. Broma gutxi, Hostia. Bi hartu horko ditut. Hasieran, bueno, zenbat saiakera hauen kontra. Hau oso kabroia da, Bai joala. Venga, erorte. Ze plazerra, hori hortatzeanen. Bueno, ea ba. Ez que honek golpeatekin akatu iten hau. Ostra! Berriz beste bat, Aurreko kinezta uneiko izan da. Animotazio. Hola, joko, frustrazioi aurre inbertzaio. Askotan gauza berdina inberra dago. Nik izorezko pazientzia euket. Ez joku guztitako, baina ontako bai, motio egiten hau. Netxo zer ezin duna. Horrei atruko hartu dauket, igual... Bosteun aldiz aurre ingo niolako. Olako beste asko dare, aurreago ikusiko dituzue. Bueno, guazen goikon gana, kabro isago gala. Pazientzekin hartuko dugu. Kasi merdia, bere golpek. Ez dela ustekaben harrapatza ditu.
Goitik bera jotzeunen hor deskantxua dago, orduan sartu hartzaio golpea. Oain hemen kontuz. Oiekin kontuz, nire behar da. Baina beto hain naiz. Oso fin, Oain oso fin ibili naiz. Hori da asuntuak, turko hartzea. Hemen objektun badao. Bale, oso ondo. Aritma bat eta efigio bat. Ura nahiko zoroa da, itxasoa nahiko xelorrea. Eta, bueno, txurizko hau garbitu arteko pakeik ez dela izango, esan dizuet, dela izango da. Oaino. Hori da momentua, ataka espeziala sartzeko, hemen pazientzeuki behar da. Ostia, eske segundoa despistatzen nahikoa, Ostia, ataka espeziala sartzen saia naiz da ez lortu. Buf. Jack. Txauket erdilean. Sorte biskatu kiotor. Venga! Dios! Bazen aurrea. Sasoiko nauta. Kontuz hemen, Pero jai. Eroi, ai. Ah! Ta ni atzetik! Ni atzetik, tontoa! Eske... Hemen asuntoa. Etxai bakoitza garbitzen ibili partida bakoitzen, edo... Ja pixka dezaututa terrenoa aurreak horrika joan. Hori da hemen dilema hundia lagunok. Nik nahiko nuke dana garbi utzi, lehenbailen azteko bintzen. Dana garbi utzi, bide guztik iriki, eta gero bukerako bosan gana joan. Jakorrika. Ze ondo garbitu da. Oia trukilo hartu eta auket. Ostia, txuriko berriz hor da, hola! Eta beste arean egongoa. Zer nun behin bakarrik akatzeko okziala. Horretzeko dago egoten. Ja nahi zibiliko hain seriore. Venga, erorte.
hemen geha, Zabaskotaratu iristen berriz leku berdina. Hau botatze dugu nola. Heroi, ai! Zun asko falta, Eroriko hendik. Bai, ni eroitzeko ere. Bai joala, bera. Venga. Honen hemen zozarri eman bertzaio. Tira egitea eta zer hartatukoa. Ikus dezagun. Hemen deula orazio mutua. Kaixo. Ondo. Lasai, presei gabe eta... Bakizu honek zeiteun? Frenteko hori? Altxago, jetxi, ozoze ez? Ba, bentsen, abil guztua. Ordu eta 40 da bendik hemen nago, baina ondo, guztua. Ez, naiz iritsi bendik. Laizter bukatukoet. Hortxe da, orazio mutua. Xukidea. Eta bueno, 3 handiak ditugu aurrean. Eta... Ni hau jogura mateko prest, no? Oso prest. Ja, banan hartu berdia, klaro. Ustekaben harrabat zaitu eta, venga. Dios. Pena. Ondo ze joan ba partidatxo hau. Momentuz banan segi berdet. Gogorra da, zonalde hori dio orazio mutuak. Bai. Hasiera pixka gorra da. Maiulatik ateatzenen txantxak bukatu iteia. Ez da lehenengoa, jakin deizula. Nola ez da lehenengoa? Ez da lehenengo zonaldea? Egi da, beste parte badago. Nik beti hau lehenengo hartzet, zeni aurrena, lehenengo dizjokatu nunen, aurrena honea etorren itzan. Baina ez bai, beste parte badago ez, Maiulatik beste bidea hartuta. Hori da lehenengoa berez. Ani beti hasieran honea etortzen naiz. Zagizatik. Usartan naizelako igual. Ez, Horazio, zuk esadezuna da Maiulatik beste bidea hartuta zean leku hori, ez? Naiz guatzen izena. Ez da gize de los no muertos. Hola, plaza batea zela iriste zehala, ez? Holako borobil batea eta hor etxe pila bat, bueltaka atzetik horrika eta... Ba, ara, jomorkot igual. Aldapa bera daun bide bat? Bai. Bai, ustet nik esateten berdina ala. Gero pasa horrezula baila bat eta tipo, zera bat ez, palanka bat eman da. Ostia, pixkat... Loko noi, laurren harima, gure eskuratu berdia. Epa, binaka ez! Uff. Guzti daño gorra joa, hasiera hau.
de dio. Ni goatzen naiz lehenengo aldiz pasau nunen, aurrena honea etorri nitzala, eta gaina igual 10 ordu pasau nitula zonalde hau zehatzeko. Etxitzeko gutxi falda izan zaian, da joko hauzteko. Baina ja... ezin honutzi ja. Ostia. Hil behar dut eta harimak galdu. Hori da hemen gertu daiken desgrazia hundina. Ostia, binaka ez da irunaka gutxigo. Koldarrak. Hor datoz, kuadrillan. Kuadrilla baldarra benetan. Jo, baia lortzeten bintzat bat ama botatzea. Ni erortzea bai. Bikaina da Dark Souls bia. Bai, Horazio. Kistona. Esan la hostia. Bueno, berriz bueltoko naiz zutondoaz, naiz oso fin ibili. Eta sikera ez duza berreskura nahi dut. Dios! Que ya hola nabil, ya nabil... izorrauta. Zea gutxikin. Ez duz gutxikin, da... Ainda... osasun gutxikin. Zemen hiltzezen bakoitzen, barra hori joizten jutea. Oantxe... tiponen hosti batek akatu itena. Hori efigeakin berreskuratzea, ez? Humanidadea. Hala hori inbara dut. Dio! Hasi naiz pazientzia galtzen. La ostra. Ah! Utzi merko laiztar, Nola daba kontadorea? Ze eriotzana? Ja ez da kontatzeik. Zenbat aldiz hil nahi zen. Maiula iritsi baino lehen igual 2 aldiz, ez, gehiotan hil ez beste gigante horrekin. Hasieran uste zait zonalde osoa garbitzea, banan jun. Egia da igual denbo galtzenen izela pixka. Hostia. Venga. Jo, eske banan nez ben iritsiko, Ah, ostra. Eroi ai.
Ian heroi nahi zor. Venga. Lehen honek akatu nago golpe txar batekin. Ekarriko etonea, zubi honta, eta ia ba, eroitzean. Uff. Ez dakit oso idea hona izan da nonea tortzea, Oso gutxi falta nuen eroitzeko parea taldiz. Ostia, big bate datoz. Koldarrak. Ostra, hor, zerbaiten hotxa antzun da, ez? Zerba moitu ala bezala, edo... Zinezue banan etorri koldar parea. Ez ez bikoten aurka burrokaitan. Sentitzat. Ostia, bat ozela, Ostia, la da mutu, Ja da mutu da. Eta bain, harrapatukoet, bakarrik. Uff, eske oso kriminalak dira, golpe bat eta kasi hilda. Ah, heroi da. Gero arte. No azken tontolapikoa. Ja ez dauket. Gemai gabe, no? Ez duzi gabe ere bai. Kontrolta dago. Kontua. Nik inedetena leko garbitu eta zubi hori jetxi. Berez, beste jefea da hau baino lehenago nik dakitela, baina... Ostia, bi batea, kontuz. Bat, hor besteare, meka ben dios, hola ezin dugu ezer egin, ez dauket, ez du xeik! Uff! Ba, ezin dio frente egin hau hola, Horri bai, handiai bai. Joala! Baina eske beste... Boa, bestekin ezin dat. Beste kakatu ingo.
lehenengo hartuko eta helburua beko bosa pasatzekoa. Hoxe ingoet. Horria prest daukeu. Beko bostxoa. Guain ez nola bere gana, ze abituz itxura eskasa auketen. Bueno, itxura ez. Eskasa auketena, zea da. Bizitza. Ostia. Zaindari badauke, ze horrek, kaja horrek. Eta hilgea. Hilgea tonto. Bueno. Bosa pasako dugu eta gaurko zuzeneko hor utzeko dugu. Bueno, pastan saioko naiz, claro. Baina bertan ez daukazu sutondorik. Ez, bosa pasauta gero da sutondoa. Ostia. Txen, goza bat nahi etin. Quemar efigie humana, horita balin baet. Vale. No se puede quemar ahora. Zeratik ezpa. Bai. Baina ez ditutzi. Ingotena beste gabe konsumitu, ez? Jack. Eta oen bai sasoiko naula bosai frente iteko. Venga. Oazen. Ega lortzaten golpeik ez jasotzea, hartaburu guen golpeik biden. Jaso dugu bat. Eta bat atxegina izan. Ostia, gemaik ez dauke, dana gastatu ditut tonto nahiten. Biden tonto nahiten gastatu ditut. Gema guztik. Eta oso ondo etortzea jefe horrei aurreiteko, baina bueno. Teknika pixkate erakutsi beharko, ez? Ostia, zetakateko manditen sartu aurretik. Haze hasiera, benetan zantarra hasiera. Bueno, hain pazientzekin hartuko dugu. Ez dauket ez duz bakar batu ere. Golpeik ez hartzea da, hemen, klabea. Ez pazientzia hundik egin, tasio. Kontuz, eskudon golpe horrekin defensa poskatuko liakela, monezkeo. Bigarren fase bat izango. Banaka, Hola jokatzen du zulzetan. Golpek banaka. Eta momentu aproposan. Mareatzen nahi naiz, bueltaka bere ingurun. Bantxoak irik ezin, tasio. Ez dago margenik. Osondo. Ostia. Hor, txorakari handi xamarrain dat, Roketa hori egiten. Bate kontroli gabe. Bueno, bain, asuntoa. Tontuz, estaminakin. Vale, gozo. Ondo zabiz, eskarrik asko Horazio.
lehenengo tontakeria. Eta ez dauket ez duzu rekuperatzeko. Bigarren tontakerik ez da onartzen. Kontuz! Uf, eriotza. Nun izan daun eriotza, Oso gertu. Bueno, beste kolpeatekin hil da, no? Egin apustu pilota zaleok. Eman da neuken eskudoa. Urtxe eman diot. Ez duzu bat behar dut. Eske, kasi ezinezkoa, despiste bat ez eukitza. Venga, bigarren saiak eran, Ba. Ez duzakin iristea helburua. A ber, tonto okinen nahi zen nahazten biden. Eman dit, Zun asko falta emateko. Hau eman da dago jau, Baina eman ezkeo bai. Azkenen horrek eman dit nahi hostiako galen. Eta horrek bat emate izunen ez da brometako izaten. Igual erakarringoet. Betxu ze ondo. Guazen. Oan kontan bai, Piskatarrotu inaiz bi golpe jotzen. Hostia, rekupera ezin da nabil, Pazientzia galanta behar da lagunok. Vale, iritsi gea txantxak bukatzean momentura. Eman dit eharra. Arda ezagun ez duza. Oso horran golpe hori, tasio. Segi ezala hola, asuntok. Segi ezala hola. Kontuz. Segi ezala hola, asuntok, Hola osondo erea. Hola, gozo. Banan. Hostia, kontuz. Uretaroi gabe. Tasio. Urrutiatu inberko nuke igual. Hor pixkat arrezkun neon, nahi gaut erdira etortzea pixkat. Vale, eman baina, ja kontrolpen dago kontua. Guri usta, no?
Rekuperatu estuz ez itxutu. Tasio. Ez itxutu, Gozo. Vale, kolpe bat, ustez falta dela. Nialara ez gehitxutuko. Hostia! Venga! Aupa Sudupe, ole! Ondo Sudupe, ondo! Guazen maurrea. Vale, sutondoa, eta bagoaz 2 ordu. Lehenengo bosa pasau deu. Ibilbide berri bat hasi deu, Dark Souls 2-ekin. Eta bagoaz, ikusentzulek. Bueno, raid txo bat akaso. Raid koskor bat akaso. Goazen nivelez igotzera. Venga, ba. Goazen nivelez igotzera. Nivela igo eta ordun bukatuko dugu. Eta bitartan ikusiko eta norbait konektauta Twitchen. Raid bat egiteko. Aberaz matzaten, hori da bestea. Bigarren kafea ingo dugu raida. Lasai asko, Venga. Is that a shard you found? Here. Heraldo de Esmeralda, edo nola dago. However faint. Vale, mejorar frasco de estos, oso importantea. Sí. Oso ondo. Nivela igo dezagun. Momentuz horazio ze vitalidadea, ez? Vitalidadea, indarra, adaptabilidad, ez dakize. Lehenengo gauza. Aguante baita. Zer itzea izu? Bueno, abertzen badauzketen igotzeko pila bat, eguko ditut. Zein gogo nuke, aguante pixkat pare bat eola. Bigor! Zeatik bigor? Nolatan bigor? Armaduran pixu ondigo eukitzeko, ez? A ber, itxoin, aguante. Vale. Vale, Souls ez nazuz igual, ez? Ez da danetan berdina hori. Vale, aguante, estamina igotze deu, eta baitare osasunan barrare, bai. Nik uste eta aguante maksimo, ez? Ostia, behitu zen bat, Behitu zen bat harima uzketen, A ber, lasaitu gaitezen. Igo, aguante, 12 hola. Eta hondikan, keuzerri goa. Horazio? Bigor, gero, adaptabilidad hori dago baita, hori zertzan. Hori zan... kroketa hona iteko zea, ez? Horaire emango jo pixkat? Jak ez horran daukeun? Zer itzu izu horazio? Adaptabilidad bai? Hemen dator horazio, aurrez aurretziteko. Bai. Behatzetik 10 egoet. Destroetan nik ez dut uste ingotenik. Ez dit mereziaz. Beste eraikuntza bat. Beste kida bat. Nik destreza momentu zorrutzeko nuke, Gure ikusekot. Forza pixkat. Danak 12 jarriko ditut, behitu. Simetria. Vale. Vale, hor nigoko etoen vitalidad. Aguante. Fuerza. Oen dikan gehaute zaitela, eta vigor ze, peso del equipo. Bi goitut, behatzira. Oso sasoiko nago, Nivela 13-28 da igoete. Oso txetauten joa, Ez! Lehenengo jefea zer da, beste bidetik junda dona? Hemendik, ez? Ez goatzen alara,
Vale, osea, hemendik da zure lehenengo ja, igual horretik da inzaila beste parte hori, ze pixkatxetauta jome hartzen. Vale. Bai. Bueno, hau ja utzengo dugu gorkoz, urruna honea etorriko gea. Eta lagunok, hausi izan da gorkoa. Behon deizula, tasio, zurire. Behon deidala, neire. Eta hementxe bukatuko dugu gorko zuzeneko, lagunok. Ondo izan. Urren arte. Bagoaz. Agur benur.